Double player sound. Baby, baby, baby. It's a new stereophonic sound spectacular. Baby, baby, baby. Baby, baby, baby. Ikaragarria izan da. Zelako erritmo bizia duten, gustatu altzaizue? Izan ere, udaberrian dantzarako gogoa, ikuskizunetarako gogoa pizten da. Adibidez, maiatzan izugarrizko ekitaldi pila izaten dira Euskal Herri guztian zehar, musikaren arloan, dantzaren arloan. Liluragarria izan da, Lurrupin, liluragarria! Eskerrik asko, baina entzaiatzen ari nintzen, bakarrik. Entzaiatzen zertarako? Bai, kontzertu baterako. Milaneko operatik idatzi didate trompeta joteko gonbita eginez. Begiratu. Tira? Lurrupin agurgarria, datorren astean gure opera nahi zaitugu trompeta jotzen. Mesedez, datorrela zurekin kantari bat. Besterik gabe, esker mila. Eta ze kantari eraman behar duzu da Milana zurekin? Ba, ez dut oraindik pentsatu, baina zer iduritzen zaizu Ainhoa Arteta? Ainhoa Arteta, ziur ilusio handia egingo diola, bai? Bai? Ba, ia, oraintxe begiratuko dut nire agendan. Tira, Ainhoa Arteta... Ai, lastima! New Yorken dago. Baina, beno, beste batean izango da. Ba, hurbilagoko norbait deitu beharko diozu orduan? Arrazoia duzu Isiar, barkatu, Dei bat egingo dut. Tira. Bai, arratsaldeon, Ugako abeslariarekin mesedez? Kaixo, ez ditzu, Lurrupina, zer moduz? Aizu, Milanera nirekin kantatzera juteko gonbita egin nahi dizut. Disko berria grabatzen ari zarela? Eta ezagutzen alduzu beste abeslariren bat? Isiar Oreja, nor? Itxoin pixkat, ezagutzen alduzu Isiar Oreja hori? Bai, noski. Oso ondo ez ditzu, berari izango diot. Bai, agur, eskerrik asko, agur. Orduan, ezagutzen duzu Oreja abizena duen Isiar hori? Jakina? Bai, eta nola kantatzen du? Ba, Ainhoa Artetak bezain ondo ez, baina moldatzen da. Bai, eta nolako ahotsa dauka? Polita, txoritxoak bezain fina. Bai? Kaixo! Opa! Kaixo! Zer moduz? Ze berri txirri? Ez dakizu aizuen, disko azoka batean egon naiz, eta ez dakizu ez zenolako bitxikeria aurkitudan, eta merke-merkea gainera. Bai, da jakin daiteke ze diska den? Bai, Giuseppe Rialtoren Udaberriko opera. Ezagutzen dut, txirri, beitu, aukera bikaina. Libiamo, liralo.
Oso ondo. Isiar, erabaki dut nor etorriko den nirekin Milanera. Ixiar oreja? Ez, Txirri izango da Milanen nire laguntzailea. Beraz, Txirri adizkidea, hasi maletak prestatzen. Sentitzen dut, Lurbin, sentitzen dut, baina Ixiar oreja kantatzen ez badu, ni enijoa. Baina nik Ixiar oreja bakarra ezagutzen dut, hementxe gure artean dagoena. Horixe, eta nik oreja bakarra ezagutzen dut, zuk esan duzu ustekabean, hemen dagoen gurekin dagoen Ixiar oreja, alegia. Bai, arrazoia duzu. Izan ere, 3 hegazkin txartel dauzkat, beraz, 3 jungo gara Milanera. Lurrupin, trompeta jola bikaina, eta Ixiar eta Txirri kantariak. Alto, prego. Enuen alakorik espero. Mamma mia! Gu hemen utzita Milanora joateko kapaz izango altzarete. Sentitzen dut, baina nik 3 hegazkin txartel bakarrik dauzkat. Beraz... 3 txartel baino ez. Zu nor arraio zara guri horrela hitz egiteko? Lasai, Ixiar, hau mimurri da gure urrutiko lehengusua, Mimurri, ze arraio egiten dukik hemen? Joan dan astean, Mirriren telefono deia jaso nuen, eta nonbait gaurkorako zeregin molto piu oso garrantzitsua mentzeukan, Eta zer da altzapurrura etortzea baino garrantzitsuagoa? Beno, zera, bera Milanon dago. Bertan, Lurrupin antxeko parezide izena duen trompetalari ezagun baten kontzertu omen dago. Eta bertan parte hartuko duen balletarekin ensaiatzera joan da. Eta bide batez, inspekzio bat egitera. Badakizuen olakoa den gure Mirri. Oi, haze beldurra. Mirri Milaneko operan. Haze triskantza. Tira, Lurrupin, Ixiar, zaudete lasai, Zoazte zuek, zoazte dena prestatzera, eta nik hitz egingo dut hauekin. Beno, nik jantzirik dotoreenak prestatzera noa, Eta ni trompeta garbitzera, Zer, Mimurri, zer dela tazu hemen, Bueno, badakizu, gu hemen gaude Milanora joan behar dukulako. Begira, etzerate Milanora joango, zuentzat lekurik ez dagoelako. Ulertzen? 3 txartel bakarri ditugu hegazkinen entzat, eta 3 bakarri gara. Eta gainera ez da hori bakarrik. Ez dakit Mirri ere ara joan da, eta ez dakit nola konponduko dan etortzeko. Esan dizuet 3 txartel bakarri ditugulako. Ez dakit, txanen makina magikoietako batean etortzen ez bada bintzat? Guri horrek bosta xola. Espagetti, makaroni, kaneloni. Gu joan egingo gara Txirri eta Kitxo. Kapitxi? Mimurri lehengusua, Mirri bezen burugo gara zara, Oraindik gehiago. Aizue, baina Milana joan aurretik nik egitan esango dizuet, kantatzeko egundoko gogo handia daukat. Zeiru ez aizue? Ondo! Aspaldian ez duzu gurekin elkarrekin kantatu, Mimurri? Zer? Kantatuko aldeu? Noski, Txirri! Tira, aurrera! Familiako kontuak ez dira sekula azten! Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak.
Mimurri ikusten dut puntxuan, nagoela, Zer uste zenuen Mirrirekin beti kontaktuan nago. Ez aldizu zer esan por cierto. Zer? Mirrik esan dit, altzaporru il mundo magikoa izugarria dela. Per favore, eta ikutsiko didazue? Bai, baina nik... Tira, bera, zoaz, honena duzu txiribitonekin joatea, Joan txiribitonekin, eta berak erakutsiko dizue. Nik Elbiren urrotera joan berra baitaukat, Bueno, txao, Bambiri! Txao, txao! Mimurri. Hau bai dela personaia magiko eta liluragarria. Egunen batean lagunak kontatuko dizkizuet bere historiak. Baina, aizue, nik orain zera, Elbiren urrotera joan berra daukat. Diskoa erakustera, agur! Ura otzegia dago! Eman urberoari! Beruegia! Meseza, segundo bakar baten ere ezin ditut bakarrik utzi. Egon zaitezte geldi mesedez, komuna urez beteko duzue. Elgi! Masajetxo bat emango diazu! Masajetxo bat... Kontu zuerekin, kontxo! Elbi! Kontuz! Bai, nor da? Eman belakia! Txirri naiz, disko bat ekartzera etorri naiz. Baina, ez dakit, beldur naiz ez duten izen une desegokian etorri. Kaixo. Kaixo. Ba, behitu, apur bat lanpetutan nabil, ze gaur kuadria guztia bainatzen ari naiz, eta... Baina papinak ere bainatzen aldira. Masajetxoa, Elbi, azkar! Bainatuko ez dira, ba. Zer ekarri dazu? Begira, disko bat. Giuseppe Rialtoren udaberriko opera. Itxora, Zoragarria, bikaina mundiala. Bigarren eskuko denda batean aurkitu du, bakizu. Bai. Ze polita den. Utxorrosta da bat niretzako mesede. Tira. Hemen ez dago lasai egotekorik. Berriro ere goitik bera bustinazu. Matin, geldi mesedez. Ba esan bobori, uretan puzkarrik ez bokatzeko, La donna immobile, guapiu malvento. Elbi! Txirri zintzen ez badau holdeak ekarriko ditu! Fofo! Ixo! Ai, barkatu txirri, baina asuntoa dago oso larri. Erakutsi, disko berri. Ze polita den. Oso zarra dirudi, Eta dirutzat balioko du, ziur. Zu baina zarragoa, zinezkoa. Unetxo batez ere ezin lasai egon. Tira, disko hau oso nada, baina... Nik nahiago ditut mende hasierako Big Bang martxosoak, Beitu, tap-turi, tap-turi. Nik banuen hemen, Glenn Millerren disko berezi bat espezial. Baina Giuseppe Rialtoren haunditasuna ez dago gainditzerik, Bobo, atera burua horazpetik! Fofo! Zertan arituko ote dira hauek? Figaro! Bo, zertan ari zara! Atera burua horazpetik! Figaro! Elgi! Txirrik ambulantziaren zirena erentzi duela uste dut! Ai, izintzen ez bazara ur hotzarekin dutxatuko zaitut. Eta zu ere berdin, Berak badakizue. Ai, txirri barkatu. Gustora, arituko nizteket zurekin izketan, baina badakizu gaur kuadrilla azoratuta daukata. Elbi, lasai, beste egun baten etorriko naiz dakitxo. Eskertzen dizut, Baina,
Giuseppe Rialto, zure Glenn Miller baino askozaz ere finagoa da, Ez dakit, beste unetarako utziko dugu norden onena. Sagoi gehiago! Eta uretan jolasteko barko bat azkar! Aio, Elbi! Haze kuadrilla, Eta zelako elementua txirri. Aizue, zuek baltzen ekiten panpinak dutxatzen direla. Eta ikusi alduzue txirri, deskuiduan Milanen hola besten badu, haze tomate sorta botako digutena, Eskerrak lurrupinek ez duen ezer ikusi. Zer ikusi behar zuela lurrupinek? Ezer ez. Nitaz berbetan ari zinela, uste nuen? Ez, ez. Mimurriz ari ginen izketan. Izane, txirri mirri eta txiribitonek olako lengusu xelebrea zutenik ez nekien. Bai, egia esan arraro samarra da, bai, mimurri delako hori. Bai, dena den jolaserako garaia ere bada eta nik eskertuko nuke lurrupin izeneko trompeta jole finaren laguntza. Benetan? Noski? Orduan, zar daitezela jolaskideak! Ze lortza, baino, hola ez, jarri jenke, hemen denak zuri begira daude, baina zer esan behar duzun entzuteko. Kaixo, zer moduz? Ondo. Zure izena? Unai. Eta zure ondoan dagoen gizon guapo honen izena? Jose. Jose, eta nondik etorri zarete? Santurtzitik. Ta santurtziarrak baldakite glowak txikitzen? Saiatuko gara. Bai, ez da, aldiren gehienak lehertzen. Txalo, handi bat nahi dut bikote politionentzat. Eta nire ondokoak, B-taldea, aurkariak, ia hauek nondik datozen? Zuen nondik zatozte? Sestaotik. Sestaotik, eta zuen izenak? Alaia eta Gaizka. Prest? Bai. Globoak txikitzeko? Bai. Badakizu aita zuzendu behar duzula, ez da? Bai. Oso ondo, prest, aita? Beraz, iziar, nahi duzunean. Denok prest bagaude, guazen jolasera! Guazen jolasera, bakoitza bere tokietara. Bai. Jantzi begitakoa. Hori da, zure begirekin, zure tokira. Hementxe duzu. Eta prest zaudetenean, bai? Lurrupinak lagunduko dizugu gerturatzen. Pixka bat geixo lagunduko bazeni hor, Lurrupin. Aurre axo, gizonari. Pixka eta aurre axo. Beno, bikote hasiko da lanean beraz, eta aitari esan nondik nora egin behar duen. Zuek nahi duzuenean, aurrera! Aurrera axo jarri, aurrera axo. Zoaz aurrera axo, pauso bat. Pauso bat aurreratu pauso bat. Bera, aurrerago, bera. Bera, aurrera, gora, eskerrera. Eskerrera, esa. Eskerrera. Eramantzazu. Bueno, barkatu nire naiz, Oso ondo. Eskat aurrerago beste. Aurrera. Bera. Zutorri aurrea, Gogorre, orain eskubira. Eskumera. Hori da, eskumera. Venga, gogor. Gogor. Iepa! Ongi! Bera. Rafa! Poliki baino zuzen ari da, Poliki baino. Iepa! Bukatu da, oso ongi! Txalo handi bat, kendu! Ongi! Beno, Gaizkaren txanda da orain. Tori, Gaizka. Oso ondo. Tori, hola. Lurrupinak lagunduko dizu lekuraino? Ia. Torri. Hori da? Hortxe geldi, gero pausotxo bat aurrera doatzea, zuk ikusi, Hortxe geldi. Pixka bat aurrerago jartzaite, Gaizka. Aurrerago, pausotxo bat. Pixka bat aurrerago, hori da, hor. Alaia prest, aita animatzeko. Nahi duzunean, ekin! Eman gogo. Eman!
Hori da, eskerrera esan, eskerrera. Eskerrera! Eskerrera! Gora. Gora! Gogo, Rema, gogo. Hori da, gora. Gora! Gora. Gora! Eskerrera. Hor! Eman gogo, Rosa. Eskuinerantz! Gaizka, nik zu bezala ez errexat ezpadi batean neure kontu egingo nuke lana, Eskuinerantz! Eta bera, esan bera. Bera! Era, gogo, Rema. Gogoreman! Bizkatxo bat berago! Hori da, eta gogorrago. Berago! Oso Bi kolpetik! Eskerrera. Bosk! Eskerrera! Eman gogo. Bera! Apa. Txalo handi bat ikote honi ere! Geixo geratu zaizkiela ertzeko, mi esker Lurrupin, orain egongo gara zatozte nirekin. Berehala nator. Zatozte. Beno, laukote, oain egia esan, ez duzue izardi handirik atera, ezta? Ez, asko, Bai, baina ez egin duzuen lanaren gatik, beste zerbaiten gatik izango zen. Horrezagatik ez dut ikusi izarrez? Fokoen beroa edo. Zer moduz, ondo? Bai. Bai, eta zuek zer moduz? Ondo. Gaizka, ze? Ondo. Ondo, hemen ez dago kejarik, Deno, ze jende zintzua ekartzen dugun gukona. Bueno, nik gauza bat eskatuko nizuek ezuei. Txalo handi bat hauentzako, eta datorrela Lurrupin. Hemen ez baitago, ez galtzailerek, ez irabazlerik, baina badugu denentzako oroigarritxo bat. Eskerrik asko gurekin jolasteagatik, eta txalo bero bat, hori da. Eta orain, maleta egitera, jumar duzu. Milanerako maleta prestatzera noa, berehala nator. Bai, gure lagunekin. Lasai ni hemen geratuko naizta, eskerrik asko lagunak. Gure saio honek erritmo desberdinak izaten ditula nabarmen da, batzutan askar jarduten dira, beste batzutan poliki, baina erritmo izugarria duena gure lagun bata. Txandu izena, ez dakit ezagutuko duzuen, baina mutil honek izugarrizko erritmoa du, bere bila hasten naizenero ez du topatzen. Hementxe izan da, baina beti alde egiten dit. Baina gaurkoan saiatu behar dut, ia topatzen dudan. Eta beste gauza bat, bide batez, Mimurri eta Txirbiton zertan ari diren ikustera noa. Gero arte, kuadrilla.
ederra, ikusgarria, bravo! Egia bai, fina eta ondo landu. Eta zue bio zer egiten duzue horrela jantzita? Ze, ziznein aintzira dantzatu behar duzue edo zarra jo? Hilen guzu, barre gutxiago. Gu dantza kontuetan pertsona jantzia gaituk. Eta hauek egin dutena, nik ere egin zezakeat. Bai, Gainera, mirri deitu gatxik orain dela gutxi, eta litekeena da, gu ere dantza egitea Milango opera horretan. Aizue. Eta, Mimurri, hainona baldin bazara, zergatik ez diguzu nela erakustalditxo bat egiten, Tira, aurrera Nureyev! Lasai! Hei, ragazzo! Bini, zatozona. Dantza borroka bat egingo diago. Ik pauso bat eman, eta nik askoz hobeto errepikatuko diat, noski. Kapitxi? Bai, venga, nahi duanean. Bapo! Woo! Ziur nago, ezur guztia puskatu ez baditu gutxi falta zaizkiola. Ai, mimurri, txirriren lehengusua izateko traketxazara gero, Mamma mia, betilak ere apurtu ditu dala uste dut. Benetan, polita izan ala egin dudana. Polita, ikusgarria esango nukenik. Mira, hobe izango duzu dantza kontu horiek burutik entzea, Mimurri, Bai, eta hobe izango duzu, tutu arroxa horiek kentzea pinpili pausa maiteak. Aizu txirri, eta zergatik ez duzue abesti bat abesten Mimurriri dantzarako gogoa itzuli baino lehen? Una canzone! Ni gustora, gingo nuke berriro txiri? Tira bai, epa! Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia.
tira, tira. Arratsaldeon! Elgi ikusten duzue? Gaur, Elgi obsesionatuta dago nakinatzarekin. Ai, berriz, akatu naute, galdu dut. Orain nire txanda. Ez. Ni jolastuko dut eta irabaziko dut, Elgi! Zer, jolin zer. Lehenututa zauden nakinatzarekin. Eta zu, inbidiaz. Ingidiaz ni? Ikusiko duzu. Ni txakelduna naiz. Baizea. Ni partida guztiak nik iragazten ditut. Iso edo konzentrazioa galduko dut, Ikusiko duzu. Ez da enteratzen. Elgi! Zer, Isiarrek detzen dizu. isiarrek, nun ba. Ei, galdu dut. Eta zure erruz galdu dut. Esan dizut, duzuela iragaziko. Irabaziko dut. Ez. Bai, Ez! ikusiko duzu. Elgi! Zer, Onartu. onartu zer. Ez zaudek estatutak izitzan modernorako. Ez da egia hau, Internet, Internet, telefono kortatilak, bai, ikereskazioa, bai, utzi pakean. Nola da hori. oso zaharra zarelako. Aitona, troglodita, krokodiloa, Ixo, dinosaurioa, dinosauria nor. Ni dinosaurioa. kai, zoologikoan gizi geharko zinateke. Barkatu baina zoologikoan bakarrik animaliak bizi dira. Horregatik, Horregatik, utzi pakean. edo museo gatean, Egiptoko momia zargaten olgoan. Nola da hori demontre? Lasai elginik lagunduko dizut. Partida irabazten lagunduko idazu? Ez, jugelatu etxe gatera erango zaitut. Zer esata izea, akaso ni agure bat naizela? Gai, Agure bat? gai, amonan hartxelon. Amona Martxelon. Eizu elgi, jugelatu etxe gatean, Bai, oso ondo egongo zara. a ber, eta zer egingo nuke nik jubilatu etxe batean? Denetatik, Denetatik, hori izango dituzu zure adinerako jolas egokiak. adibidez, Kartxiza, matxin, partxiza etzai batere gustatzen. ordun, egin gantzilloa elgi, egin gantzilloa. Gantxilloa, Gaiatxoekin gantzilloa. utzi pakean, beste partidatxo bat jolastuko dut. Ikusiko duzu. Ze ondo, tira. Elgi, gantzillo egitea oso digertigarria da. Gai, gauza asko egin dezakezu. Galtzerriak, Bai, tira, txakelak, hori da, galtzontzilloak, galtzontzilloa. eta gero dendaga zagalduko duzu. Elgi, galtzontzilloak. Tira, ikusiko duzu nola da hori. Ez da enteratzen. Tira, ben. Elgi, Zer, gegira, begira zer. zure rulota Bai, zutan dago. bai, zu. Nire rulotan zutan. Demontre, nun dago zutan. Galdu duzu. Ja. Berriz, Matin, despistatu nazu. Ez duzu iragazi. Bai, ez duzu irabazi. Harakit. Bai, badaki, baina ben, mesedez, Matin, despistatu nauzulako. Egin gantzilloa, Elgi, egin gantzilloa. Ez, beste partidatxo bat jolastuko dut. Tira, mendaukat, hori da. Ikusiko duzu. Tira. Ixo, Engan. Eskerrera. Demontre, mutiko arraroa. Ez dakizu, Elgi, ez dakizu. Tira. Elgi, Zer, begira. begira zer. Altzakorru, Bai, atzapurru zer. bainu jantzian. Bai, baina jantzia. Berriz galdu dut. Ez duzu iragaziko. Ja. Despistatu nauzulako. Nork, Zuk, nik, bai. goizea. Azarretuko neze, Lasai Aitona. nie naiz Aitona. Aitona ez Oso ondo. fregona. Fregona. Gai, Ta zergatik fregona. luzea eta argara zarelako.
Ja. Eta gainera usanga txarra duzulako. Ba, ikusiko duzu, irabaziko dudala. Tira, hemen daukat. Tira. Engan, Elgi, engan. Ixo. Eskerrera. Ixo. Aizue, uste duzue Elgi partida irabaziko duela, ez ala ez. Entzun diezu, Elgi, geste gauza gatean sartu behar duzu. Ba, ez utzipakean, Egin kroketak, egin gantzilloa, edo insertzoko autobusean gidaiatu. Begira! Ei, lortu dut! Ze, insertzoko autobuserako txartel bat? Ez, begira, partida irabazi dut. Ez du sinisten? Bai, irabazi dut. Ez dako zigle. Begira, batin. Txapelduna naiz, txapelduna. Ez dako zigle. Begira. Onena naiz. Elgi! Zer? Ridikola egiten ari zara. Zergatik? Ez duzulako iragazi. Nik irabazi dut. Kai gainan. Baina zer, puntaraino iritsi naiz, begira. Puntaraino iritsi naiz. Kai gainan kakarrik lehenengo kantaian. Bai, lehenengo pantaian ez. Baina ez alda nahikoa? Ez. Gestean galau gete behar dituzu. Beste 14 pantaia, gaizera. Ai, Matxin, ai, Elgi, egin gantzilloa. Ez, tira. Ez. Badakizu gauza bat? Zer? Guazen rulotera. Lasai troglodita horrengo gendean lortuko duzu? Ez, guazen rulotera. Segitera? Ai, gantzilloa egingo dez. Gora gantzilloa! Guazen, Matxin, tira, guazen. Tira, guazen. Ei! Dena presagok, guk Milanera jateko kantatzera txiribiton. Hementxe duzue, gaur ezagutuko duzue, kantari berri eta ikaragarri bat. Zuekin, il maravilloso, il grandioso, Luciano Mimurripoti. Hementxe duzue, Mimurripoti. Noski nire naizela kantaria, txiribiton. Baina hori ez dute, ez isiarrek ez da lurrupinek ere jakingo. Eta nire ahotsa entzuten dutenean, zer pentsatuko dute? Ni izango naizela, Milanora kantatzera joango dena, eta ez txirri. Eta hiere bai, txiribiton, hiere bai. Nire laguntzaia izango haiz. Irrati kasetea, martxan jarriko duena, hain zuzen ere. La bella ixia datorrela uste diat. Jartzak, presak. Txiribiton, hori ez duk zapaldu behar duan tekla. Hau duk. Mimurri! Ez nuen ustenik, hau txiki horretatik horrelako hauts goixoa atera ziteken izorionak. Erragatza, zer iruditzen? Izugarri gustatu zait, eta zuei? Eto, para! Nor izango da beraz? Milanora kantatzera joango dena, ni ala txirri? Ba, egia esan da, txirrik Elbiren rulotean egin duena ikusita zu joan beharko zenuke, baina berandu da eta 3 txartel besterik ez dugu. Ba, non zeun problemino, Ez da arazoa. Hegazkinean, 3 joango gara. Zu, Lurrupin, eta ni, eta txiribiton.
maleta barruan sartuta, noski. Txiribiton ez da maleta barruan sartzen. Ta gainera, alperrik da. Lurrupinek aukeraketa egin du, eta txirri joan behar duela esan du. Gauza bat egingo dugu. Barakaldoko gure lagunei galdetuko diegu, nor joan barko duen Milanora? Nor joango da Milanora? Etxoin, Mimurriren alde daudenak, tuto il mondo, altxa desatela besoa. Eta orain, norbait txirriren alde baldin badago. Ipurdia erakutsi, ipurdia. Mimurri, baina hori ez da zilegi. Hemen jendeak ez du ipurdia erakutsiko, eta ziur badela jendea txirri joatea nahi duena. Nik ez dut ipurdirik ikusi. Nik ere ez dut ipurdirik ikusi, baina hori ikusi dut. Zer da hori? Hori, zera, traste zahar bat. Txokolatea eta kafesnea emateko balio duena. Abai? Txokolate bat nahi dut. Sono un poeta, che cosa faccio? Nire txokolatea, mesedez? Ordu honetan ez dabil. Zergatik? Hori, siesta egiten ari delako. Bueno, gu bagoaz, maleta prestatu behar ditugu. Zuek etzareten Milanera joango. Zergatik, beraz, ez dago maleta prestatu beharrik. Zergatik, lurrupin denataz arduratzen ari delako. Zuek Euskal Herrian geldituko zarete, eta gu telebistaz ikusiko gaituzue. Zer? Zer diok? Mimurrik ahots paregabea duela? Egia haute hori, enuenik horren berririk, Txirri. Galetu isiarri, erragatza, zer iruditzen nire kantatzeko era? Ni oraindik txokolataren zain hau. Bai. Aizue, egia alda, Mimurrik paregabeko ahotsa duela, txoriak behizain ederra duela, eta berak joan behar duela Milanera. Tira, gauza bat egingo dugu. Mimurri, hori adierazteko, guri gustatuko litzaiguke denon aurrean zuk erakustalditxo bat egitea. Non ze un problemino, hori egin azagok. Ea, Entzun ondo. Zuekin, el bello, il grandioso, il maravilloso Luciano Mimurripoti. 1, 2... Geldik, lehendabizi, Ixiar eta Txirrirentzat, zu kantatzen duzun bitartean, txokolatea hartuko dugu. Ixiar? Bai. Beraz, txokolatea, Ixiar, Txirri eta Txiribitonentzat. Sono un poeta, che cosa faccio? Scrivo, e come vivo. Akabo musika. Eta akabo zuen maltzurkeriak Mimurri eta Txiribiton. Hau zer zen, txokolate egiteko makina bat, ala gu engainatzeko traste bat, Ez nago batere pozik, Guri ziria sartzen saiatu zarete, eta hemen dauden lagun guztiai ere bai. Guk egenekien traste horrek musika emateko balio zuenik, Mimurri eta Txiribiton hobedu zue gezurrik ez esatea. Pentsazazue, ze gertatuko zen Milanera joan izan bazinete, eta han denok zuek kantatzea espero zutenean, zuek irrati kaset bat jarri izan bazenute. Espagetti, makaroni, kanneloni. Ikusiko dugu, nor joaten den lehenago Milanora. Haze parea, Ixiar. Eta zuk prestatu alduzu Milanen kantatzeko soineko dotere hori? Pronto daukat, prest, zuri presto. erakusteko irrikitan nago, ia gustatzen zaizun edo, zatoz nirekin kamerinora. Baina nik arazo bat izan dut, Ixiar. Joan naiz Elbiren rulotera, berak lagundokote zidan, baina, sisi, bobo, matxinen artean, ia erotu gaituzte. Lasai, nik lagunduko dizut, guazen? Hosti idea txarra, gero arte.
Dena pentsatuta dauka Txiribiton. Ixiar, Lurrupin eta Txirri maskaltzone hoiek Milanora joango direla uste dute. Baina astuta daude. Gu izango batzuk Milanora joango direnak. Maleta hauetan sartuta noski. Sí. Bueno. 3 txartel hoiet Lurrupinenak guretzat izango ditut, Txiribiton. Prestalago hegazkina hartu altzaporru Erleins eta Milanera kantatzera joateko. Txori xamabile. Txiribiton, handi amo, oazen! Ai, ze ondo. Ziur, hau, Txirriren kontua izan dela. Horretxegatik ez nituen maletak inun aurkitzen. Izan ere, Txirri bezalako lagunekin, nora nahi joan daiteke, bai horixe. Beraz, maletak hemen badaude, dena prest daukagu Milanera joateko. Txirri eta Ixiarren ahots goxoak, zera Lurrupinen trompeta bikaina, eta garrantzitsuena, hegazkineko txartelak, Milanera joateko txartelak. 10 minutu gelditzen zaizkigu abiona hartzeko. Txirri eta, bai, badakit, Txirri eta Ixiar iristeko zorian egongo dira. Zepoza! Lurrupin, esnatu! Milanerako hegazkina hartu behar dugu? Hegazkina hartu aurreko, zera, lokuluska egiten ala zer? Lokuluska ez, ipurdiko derra hartu dut, eta gaina, maleta honen gainean ezertxera joan naiz, eta mugitu egin da. Bai. Egun guztia trompeta jotzen pasatzen duzu eta zorabiatu emozinen. Ez da horregatik izan, benetan maleta hau mugitu egin da. Da, aizue, nire trompeta? Ez zenuen maleta barruan sartuko? Ez da posible, maleta hauek nik ez ditut ekarri. Ba, nik ez dakit maleta horiek norenak diren, zureak aldira Txirri. Oi, nik badakit norenak diren maleta hauek. Kapuzairena. Haizue, hemen egon aldira potolo handikote bat eta bere Milaneko lehengusua. Esaten nuen bani. Tira, baina bileteak hemen ditugu behintzat, ez da? Hori da garrantzitsuena. Bai. Jaun andereak, 2 minutu falta dira Milaneko hegazkina ateratzeko. Azken abisua da. Ordoaz! Mimurri eta Txiribiton! Utzi, lasai, ez daukate zereginik. Hegazkineko txartelak ni dauzkat. Beitu, hemen daude. Zer da hau? Hauek ez dira bileteak, ez dira txartelak, hau postal bat da. Tira, ekarri. Ixiar, Txirri eta Lurrupin. Ondo bizi, gu primeran gaude Milanen espageti eta pizzekin sabela leporaino betetzen. Mirrik, lehengusuak gonbidatuta noski. Orduan, hauen Milanen badaude, nik ezingo dut trompetango antzokian jo. Milanera doan hegazkina oraintxe atera da. Beste gauza bat, 2 haur xelebre galdu dira aireportuan. Hegazkinean bakarrik sartu nahi zuten, baina ez diegu utzi. Gurasoak edo dena delakoak, datozela bila mesedez. Hegazkina galdu dugu. Eta orduan ez gaituzte berriro Milaneti deituko. Aizu, nik gehienak eskatzen hona hau da. Nola da posible postala honea iristea, hoiek oraindik Milanera iritsi ez direnean? Mimurri eta Txiribitonekin edo zen gauza da posible. Horrek ez nauni harritzen. Baina ni penatzen nauna, ume bikote hori da, bakarrik aeropuertuan galduta, gurasorik gabe, abioia hartu nahi zuten gizajoak, bakarrik. Gauza bat bururatu zait, dei dezakegu eta dakartzatela ona, eta gure artean hemen Barakaldoko antzoki honetan gustora asko gongo dira, eta altzaporrukin, eman mugikorra. Katzu.
Bai? Arratsaldeon, begira, altzaporrutik deitzen dizut, bai, Barakaldoko antzokian gaude, eta zera antzun dugu hor bi haur daudela bakarrik, eta gurasoak heldu bitartean zera pentsatu dugu, hemen gurekin, altzaporrurekin, gustora egongo liratekela, zergatik ez dituzu ekartzen? Bai, eskarrik asko, Kitxo. Tira, Mimurri eta Txiribituen ez daude, baina ez dut uste gurekin aspertuko direnik, ez da? Aizue, hau alda altaporru. Bai, noski, hau da. Hemen dauzkat, aireportuan galdu diren bi haur bihurriak. Ez zuten etorri nahi, baina nola baita ekartzea lortu dut. Ez zutela etorri nahi? Bai, arraro, ba. Zer zuten ba? Beraiei galdetu. Kontxo. Zer moduz Milan aldean? Eta zer moduz pizzak eta espagetiak? Euskal Herria gehiago gustatzen zaigu, Milano baino. Tori Lurrupin, zure trompeta. Tori Lurrupin, trompeta. Eskerrik asko, baina zer gertatu zaizue? Aireportuan kantatzen hasi gara. Eta ez didate esan ba, nire hautsak ume baten negarra ematen zuela. Tira, merezi zenuten onelako zerbait gertatzea, Eta gehiago esango dizuet, posten naiz, ez dizuet batere gaizki etorriko, hemen gelditu izana gainera. Ze arraio? Okerrena da, ezin izango ditugula espageti goxoa jan gure mirri lengusuarekin. Dagoeneko, aspertuta egongo da gure zain. Ebero Txiribiton, egia da. Mirri ezagutata, ziur antzoki guztia hankaz gora jarri duela. Tori Lurrupin, hobe zu joaten bazara. Tori, egazkineko txartelak. Ba, eskerrik asko, baina gauza bat pentsatu dut. Milaneko antzokia oso derra izango da, baina uste dut Barakaldokoari etzaiola merezimendurik falta, Beraz, ni hemen gelditzen naiz. Beno, hori oso ongi dago, eta mirri zer? Mirri, lasa isiar. Ze Milanera joan da nolabait, eta nolabait ere itzuliko da. Badakizu nolakoa denura, Bai, eta Mimurri, zu hemen gurekin geratuko zara? Noski, nik alde egin barra daukat, baina dena den, bukaeraraino gustatuko litzaidake geratzea, Altzapurru espektakulo magiko ikusteko. Ze esan duzu, alde egin behar duzula? Bai, noski, zain dauzkat nire piztiak, Txiribiton. Baina lasai, non ti preocupare, ragazzi. Mimurri, bueltan etorriko da eta berriro. Ara, oida, nor datorren hor, begira. Ai, esan dizuet, udaberria zoragarria dela, gure musikarako joerak eta denak pizten dizkigu udaberriak. Guk alde egin behar dugu, agur esan behar dizuegu, baina Altzaporru, heldu den astan non izango gara? Ara! Bilbon izango gara lagunak! Nahi baduzue, etorri bertara, eta bestela etxiko sofetatik jarrai dezakezue gure saio polit eta magiko hau. Ordura arte, ongi izan! Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru da txapelduna.